eta ongi etorri Mihiluzera, Mihiluze. Balda lehiaketa oberik edonen jolas daiteke. Ilaski aurrekoan aritu nintzen, esaldi bihurritara jolasten, ikusle batekin. Bueno, teknikoki ari nintzen bakarri jolasean, bera ari zen izketan, baina goizeko ordubiak ziren, eta ez zuen bokalika oskatzen. Nik, nola? Bueno, parrandan ere jolas daiteke Mihiluzen. Eta gaurko ere parranda bat izango da teknikoki. Esaterako, Garazi eta Iratirekin egingo dugun parranda, ongi etorri bikote. Eskerrik asko. Gasteiztik? Mundura. Txalo bero bat, mundura da topera datozeta oso, no? Hirugarren saioa, eta aritu zarete urratsez urrats, hasi berrien posiziotik, liderren posizio hartu duzuen arte, 267 euro. Dagoeneko eskuratuak, eta gaurkorako, ze asmo Irati? Osa, bera aguantatzen du, pizkat gehiago. Eustea, besterik ez. Zakua? Alba da, baita. Ja, baina ikusten duzu urrun xamar bezala? Bueno, momentuz eutxi gaurkoari, eta zorteon. Ados, bikote? Animo. Plentziarrak, Aitor eta Paul, ze moduz? Ondo. Mutilek, bigarren eguna, Aitor, entrenatzaile eskubaloiku, Bai. Bueno, aurten ez, baina izan dakoa. Izandakoa, egongo die danak, zure entrenatzen egon dien taldekide danak Mihiluz eta ikusten, aberrantzenatzaile zeitzen dagoen. Bai, ez da? Paul, zuk urdulizko eskubaloi taldean. Bai. Egiten duzu Aitorriaz bazen nire entrenadore. Wow! Eta orain hemen zure entrenatzailea da, nola bai? Ez. Hemen parez pare. Ez lonjan bagaude parez pare. Ados. Lonja, beste instituzio handi bat, hemen. Pasabiltzen denoa, Paul? Bai. Ze ondo, ze kategorietan zauzia? Segunda nacional. Oso ondo, ederra. Berriketa. Eskubaloia zoragarria. Speaker izan izen eskubaloian. Bai? Jokalari baino, speaker, eta esaten nuen, gol! Eta horrelakoak esaten nuen. Ero bat zegoen, gol mota bat oso ikusgarria, Paul, ez dakit segula sartu duzun horrelakorik, egiten zuten ilaski horrela, baloi hartuta, horrela buru atzetik, pam! Hori egiten badakizu? Ez dut uste. Ba, oso gaizki, Paul. Bueno. Ni beste bizitza baten jokalari bai, Izan ziren? Eskubalo jokalari izan dako bai, orduen. Kontuz, Ongi etorri, mutilek. Hemendik talde bat aterako da. A ber. Ea golik kantatzen dugun. Onintzak eta zorionez hartuko dute golen bat, akaso? Ongi etorri, bikote? Eskerrik asko. Elgoi bartik zuek. Bai. Kuadrilako lagunak, ezta? Bai. Txikitatik. Txikitatik. Zenbat urte elkarrekin ja? 2 urte zitsugunetik, Wow. 20 bat. Pentsa, zilarrezko laguntasun esteiak edo ospatzera etorri zarete ona. Asmoa, zorionek esan baitu, Andaluzia aldera joan nahi ote luken ikasten jarraitzera edo? Nahi bai, baina dirua falta. Dirua falta? Hortarako erabiliko genuke zakua esaterako? Bai, izan leike. Onintzak zertarako nahi luke dirutxoa? Hasiera baten aurrezteko, ez dakit zertarako, baina hori, momentuz aurrezteko. Ados, aurrezkuntzako gradua ikasten zu. Horia. Gizarte langintza berriz zorione. Zene bizkorra. Zorteko ere bai, akaso? Igual, espero. Ikusiko da. Espero, animo bikote, zorteo. Etorri, neskak, bemen, gastatzeko, aurrezteko, debatarako ematen duelako, historiako zakurik handienarekin gabiltz, bueltaka, ia gaur, ze gertatzen den, ongi etorri Mihiluzera! Zumaten! Azaitezen jolasean, izarrekin, filmekin pareak osatzen hasiko gara. Garazi Irati, nordu maira? Nik gertatzen. Garazi hartu leku mesedez. Filmak izango ditugu alde baten, bueno, musika salie da, esan dugu, Irati eta piano irakasli eta bai. Badakizu, pelikula batzutan soinu bandak oso ezagunak direla, zogarriak direla, sortzaileekin lotu beharko, pelikula hauek. Sorteo neskak, guazten denpara. Akelarre. Calleja eta Arroita Jauregi. Bikain. Bai. Maixabel. Alberto Iglesias. Ondo? Andia. Pascal Gaisne. Gladiator. John Williams. Ez. Jurassic Park. John Williams. Bai. Cinema Paraíso. Ennio Morricone. Gladiator. Hans Zimmer. Oso ondo Irati. Zer bat zegien. Bai. Zer bat Irati pianoa jo irakasteaz gain, soinu banda konposatzen ere aritzen zaren. Ez, baina oso zaila da. Baina ezagutzen zenituen batzuk, ez da? Jurassic Parkekoa John Williamsek idatzi baitzuen, Cinema Paradisokoa, zoragarria Ennio Morriconek idatzia, Maixabelena, musikagile donostiar batek Alberto Iglesiasek konposatu zuen handiarena. Euskal Herriko beste ezinbesteko batek, Pascal Gainek, Gladiatorrena Hans Zimmerrek, eta Akelarrena elkarlan bada, Calleja batetik, eta Maite Arroita Jauregi Mursego handia bestetik. Oso ondo, soinu banda epikoa taula honek, 60 puntu irabazita.
pentsatu zuinoiz, sari bat jasotzien zer rehingo zenuken? Bueno, eskerrak azteko eta behin. Amari, Txekoi, bai. Pensatu dut gehiegitan, da gero saririk bat ere ez dut iragazi. Sariren bat eskuratzea gustatuko litzaizuke? Ondo legoke, ez? Ondo. Zuk irabazi duzu bat eman? Bai, Kontuz? bai. Eta? Lehen emoten ziren hemen Iparragirre sarizek. Agia da. Iparragirre handi bat. Bai, irrati satari honena izan nintzen urte baten. Benetan, Ba, handa betetzien. Hogei urtetik gora pasatu die. Ja. Osea, Bueno. igual fakultadie galdu duz. Aitor Paul, hartu sari bat eta nori eskaini? Pentsatu zile inoiz? Amari seguru. Eta gero aitari. Horretan, kontuz. Gero ala jarrebari, tazken orduan izili-zilik nire maite politari. Lonjako guztiek ere bai, noski. Nordu maira. Dino, Hartu lekue, Aitor mesedez. Bueno, zinemaldiak, jaialdiak eta oroigarriak. Oroigarri hauek, ze zinemaldiri dagozkion, lotu beharko, haupa, guazen. Donostiako zinemaldia, Maskorra. Ondo, Veneziako zinemaldia, Emakumea. ez? Cannesko zinemaldia, Palma. Bai? Veneziako zinemaldia, Maskara. Ez. Emisariak, Artza. Kontuz? Veneziako zinemaldia, Artza. Lastima! Aitor. Bai, eta Aitorrek ere segurutzat jo du Venezian maskara oparituko zutela. Bai. Ez da kasua, Veneziako zinemaldian lehoi itxurako garaikurra ematen baditute, urrezko lehoia. Donostiako zinemaldikoa ondo erantzun zue, zilarrezko, urrezko maskorra banatzen da, Berlinalekoa da hartza, emisarietan emakume itxurako oroigarri bat banatzen da, Kango zinemaldian Palma hori ere ondo erantzun duzue, eta BAFTA sarietakoa, sari hauetakoa da maskara. Azkenean lau akatsekin punturik ez! Bonitza, zorionez, euen txanda orain, lanean azteko momentua. Basari, pelikula saleta? Bueno, ondo. Zuzi. Erto, nordu maira. Ni. Hartu leku mesedez, zorionek. Bueno, filmekin jarraituko dugu. Filmetan ikoniko bihurtu dira objektu batzuk pelikula batzutan. Horiek izango ditugu jokoan gaur. Pelikula kalde batetik eta euretan agertzen dien objektu ezagunak bestetik. Guazten denbora. Titanic. Ozeanoaren bihotza. Ondo, Izarretako gerra. Laser espata. bikain. Matrix. Maskara. Ez. V for Vendetta. Pilulak. Matrix. DeLorean. Epa, kontuz. Kontuz hiru akats. Atzera etorkizunera. Botanitza. Pilulak. Lastima! Pelikula batzuk bai. Matrix, ez dugu ikusi honintza? Ez. Pastillak Pilula gorria, pilula urdina, eskaintzen baitzizuen Morfeok. Hori zen, egin beharreko lotura, eta DeLorean da atzera etorkizunera filmean dokek eta erabiltzen duten. Kotxie. Autoa, hori da. Izarretako gerran laser espata ondo kokatu duzue, Titaniken ozeanoaren bihotza izeneko diamante bihotz formako zoragarri hori, sopolita erromantikoa. Eta hortik aurrera, V for Vendetakoa zen maskara, eta hozeko aztian zapatak doro ziren zapata gorri entzutetsuak, lau akatsekin, hemen ere, punturik ez! Estima, tira, aurre hartuta nabarmen garazita irati, Jarraituko dugu gaurko soinu banda konposatzen olabait. Kasu honetan, isil-isilik hori bai, Aitorrak eta Paulek zuek erabakiko duzue, bietako nor joango da, maitxora? bai, garazi. Garazi? Apa, Garazi. Partulekua Garazi, eta jarrai ezagun. Ondo hasitako saioa baboro biltzen. Hortxe kontzeptuak, denbora. Imitxo gasita. Besoa, arropa kendu, striptiza. Osondo. Lepokoa, belarritakoa, erosi, bitxiak, bitxikeria, bitxi den da. Osondo. Ai. Ea marrazten. Barkua, begia, volkana, Bero? sumendia, kraterra, Bai. Osondo. Denbora asko, azkena marrazteko. Opa Garazi.
etxea iria. Ondo irati? Bero? Bai. Parkea. Ez. Zabiltza... Edifizioa. Gaizki irati? Iria. Leioa. Bota gehiago, irati? Etxe altua. Ez que ez da gindola Ez. Ez da iria, zer da? Herria. Ez da ere? Herrialdea. Ez. Kontinentea. Ez da? Auzoa. Bai! Esan du, auzoa! Azken segundutxoan sartu da auzoa zen. Bikain, ondo barrazutako auzoa. Sondo. Garazi lotxagarek striptiz horrela. Ja, hori nik ez pentsatzen, segura ez da striptiz batekin aurpegi horrekin horrela. Arropak entzen hasi eta... Irati, oso ondo. Laura, klaro gai puntu. Bikain. Aitor, Paul, hau eskubaloi partida bat balitz. Speakerrak ere esango luke. Larri dira, Aitor eta Paul. Ikusiko dugu, onintza zorion enor bidaliko dugu, inintziok eta aritzera. Zuek aukeratu. Ina, estrategia, kontuz. Paul. Zergatik, onintza? Ez dakit bat. Biozkada bat edo izan da, oso ondo, Bai. Paul. Ba, guazen, jokalaria lanean nolabait, eta beste aldean entrenatzailea. Botazuk ere proposamenak, Ados? Bai. Ia ba, puntu batzuk behar ditugu. Demora! Marrazen hasita. Mendia, mendikatea, etxea, tipia, mendizerra, elurra, argazkilaria, lamia... Zer da hori, Aitor? Triangelua, eskala, abakoa, piramideak. Bai, bero? Gizako piramidea, Egipto, turista, argazkilaria... Ez? Ondo ari gara, Egipziarra, Bai. Kleopatra. Bai! Bai. Beste marrazio bat. Ez da piramide bat hori, Ez, arrantzalaria, amua, Bale? arraina, Bale? erreka, olatua, balea, Ez. marrazoa, Ez. Imintzioka. gurea, zebrabidea, sartzaroa, sartu, erren joan, Bai, ama, Paul! Bai, izan da agurea, biloba zen. biloba. Gero agurea txikito ere bilakatu da nolabait alde batera eta bestera. Ondo, Kleopatraren edertasuna ezaguna baitzen, ondo margotu dugu. Eta bezalde, Paul, angulak hain garestia dira horregatik, amuarekin harrapatzen direlako. Banan, gau, pentsa zelanak. Oso ondo, Egiptoko, bueno, erreinarik ezagunena zalantzabarik. Ederto, asmatu dugu, goi puntu, zeo zer! Honitza eta Zorione, Zorione, galdetu behar nizun. Irulegiko agertatu denetik eta zer mauz zaude? Zer gertatu denetik? Irulegiko eskua eta Zorioneku eta... Bueno, esan diate askotan. Bai, ez da jaspertuta ere, bai. Bueno, behintzat, Bueno, gustatzen jata. badago zerbait orain, ez da? Batxetik anatorren izena behintzat. Ea proba honetan ere Zorioneku zareten beraz. Espero. Nora joango da? Onintza. Honintza, ados? Bera imintzioka eta marrazen trebeena antza? Bai. Bai, Bada. Honintza, ba eman egurra, Markagailua hutsean. Ia, demora. Zondo? Ai, ura, zela da, bomberua. Zela da hori. Lasai, Zorione. Begiratu ondo? Zertan ari da? Baina zua? Ez? Bai? Izu beste bat. Honintza ondo da bile, Pazientzakur bat. Eskua, patxa, ahatia, utzuko lamia, zela hori. Belarra, ostuak, musika... Ze? Ostua, arpa... Ez da ostue. Ja ba, beste marrazki bat. Beisbola... Badmintona... Ez? Txorixa, drona... Makilla... Urrun, Zer da? Aizkora... Ez? Ia, imintzioka berriz ere. Nikatza, garratza... bero. Amargua, ez da gizela... Ez. Beste bat. Pastilla... Ez. Pikantia... Bai! Bai. Ia ba.
Bai, aritu gara, irulegiko eskua hola eta bera, bi esku ziren horiek. Inflamatuak oso, txalo jotzearen ondorioz. Txalo jo, musika hortik atera baita. Ez da horbildu, vamos. Badmintonean aritu gara, regalizatzen. Hor karamelotxo batzuk eta goxokiak. Pentsatzen eban zala badmintoneko zera. Bai, ondo. Ez da laurakoa, ez da baina, ez Eta dakit. puzgailua. Infladorra. Pentsatzen eban zala lurra purtzen da bana, oza, ez. Ja, bueno. Bueno, bat. 20 puntu, Ondo, neskak. tira. Balde nabarmena hartuta garazi irati zeuek, eta hitz eskutuak datoz. Eta ja aldeak lortu ezkero, sailkapena zegoen esku. Nordue, maira. Irati, konzentratu, eta lasai-lasai egoteko aukera daukazuen. Hortxe, zuen hitzak, denpara. Liburuaren, Horria. atzean, Tapa. paso. Itxasoan, Barkua. olatuak, Marea. Bai? Bai. itxusia, Polita. kontrakoa, Zatarra. kontrakoa, Ederra. Bai. Bai? Ederra, oso ondo. Bai? tomatearekin, Entsalada. irabiakia. Paso. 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 Kiloak. Kastima! Bueno, zer. Garazi jakingo, haitu tomatearekin egiten da salmorejoa ez? Gazpatxoa. Gazpatxoa zen. Pepinoa da korrek. Baita ere. Salmore jukez. Ez, egia Hori ez da. berdintasuna. Gazpatxoa gaur ere hartu daiteke. Eta gero, langilea ere parean gu geunden. Adibide modura jarrita. Ederra, asmatu duzue parean gu egon da noski. Marearekin batera, bi zuzen erantzuna 40 puntu bikote. Zondo. Aitor Paul da lanien hasi beharko gara puntuak biltzen. Nortu maira. Aitor. Hartu leku mesedez. Aitor, eta hor, eskutuan ditugun hitzak, seguntzat presbe bai. Ea, konzentratuta egiten dugun, guazten denpera. Aragia, Arraina. gimnasioa, Ollaskoa. irabiakiak, Proteína. Bai. ezpata, Paso. pelikulak, Galaxietako gerra. Bit, Biz dira, kastima. belarria, Begia. organoa, Entzumena. paso, gorrotoa, Desira. antonimoa, paso, torri. Bai, galaxietako gerra bitz esan ditugu eta guk galaxia. Horixe bakarrik behar genuen. Baina nabari da, eskubaloian entrenatu, gimnasioan ere batidotxo batzu, proteinak. Proteina sartu da, puntu batzuk ere bai. 20 puntu zuentzat. Valentin bihotza gorria. Eta ere, Maitasuna hor eskapatu zaigu. Bale, neskak, ibilizarie? Hitz eskutuak eta bate bestiri... Ez. Zato zariketa egiteko prest. Nordu maira. Hartu lekue, zorion emezedez. Eta, bueno, maskartasuna, txandapasak, zebe kudeatu denporie, garrantzitsua izango da eta puntuak biltzea, guazen denpora. Umiak, Parkia. trastua, Jostailua. paso. Pelikulak, Zinea. ilunak, Beldurrezkoak. hitza, Beldurra. Bai. paso. Vale, txarra, Ona. paso. Gu, Lagunak. nun, Herrikoak. amasei, Gazte. Ai, amor! Lagunak, Kuadrilla. kuadrilla bereko zarete zuek edo. Bai. Bai. 16 zarete gainera. Amasei, Bai. Ondo daue. Beste 14ak etxetik gurtzak ari ziren. Izenik, kuadrillak? KSL gera, baina, bueno. KSL. Ah, Eta txikitako esan nahi du,
koordinadora, sozial... Leninista. Kaos gina. Sozialista. Bueno, dena dela. 20 puntu, oso ondo. Markagailuak, nola dauden ikusiko dugu tribunen berben aurretik. 180 puntu, bildu dituzte. Garazik eta Irati Gasteizen, Aitor eta Paul Silentzian 40 puntu, Elgoibarren Onintzak eta Zorionek beste 40 puntu. Antxe, Garazi eta Irati. Ondo, ez da? Garazi, zeurekin hasiko gara. Lehenengo taula dator eta puntu remonta eskuratu ezkero, lasai. Guazen, denpora. Hileta. Triketa. Hileta. Dutxulua. Aitor? Hileta. Edena, Pertxenta. dutxulua, Hileta. Edena. Pertxenta. Triketa. Madarikazioa, biraoa, markinan. Araoa. Txorrota, arberoan. Dutxulua. Argaldu, ihartu, bergaran. Marraskaldu. Txikitu, birrindu. Papurtu. Benetan? Zinez. Aupa? Paul, oso ondo, Hartu dugu proteina batidotxo bat eta horrekin berpiztu gara. Urrezko puntuak 100 denera. Bigarren taula. Aitor, zeurekin hasiko gara. Bai. Erantzuten, beste lasaitasun batekin orain. Guazen, denpora. Izpia, puska. kuntza, Izpia, puska. Kuntza. Onintza? Izpia, puska. Krima. Izpia, puska. Izarra. Erratu, oinatin. Iguriki. Garazi? Izpia, puska. Pizarra. Erratu, oinatin. Zula eman. Egokia, komenigarria. Garazi da, Bai. Sukoia. Irati? Izpia, puska. Pizarra. Erratu, oinatin. Zula eman. Egokia, komenigarria. Muruzkoa. Espero izan. Iguriki. Aserre korra. Sukoia. Irati gori egin du, ni badakizkit eta aurrera Emozionatu tira. naiz. Emozionatu zara eta ondo Bai. emozionatu ere. Azkenerako 5 sartu baitira, 50 puntu! Eta hirugarren taula dator, taula asmatu eta berreniketarako aukera, egongo litzateke. Onintza, eutxi, denpora. Piperregin, Lizarraga Ergoienen. Aratu. Piperregin, Lizarraga Ergoienen. Kalba egin. Jaio, Sortu. larun bata, Hortzaizen. Labaria. Garazi? Piperregin, Lizarraga Ergoienen. Kalba egin. Jaio, Sortu. larun bata, Hortzaizen. Labaria. Piperregin, Lizarraga Ergoienen. Kalba egin. Jaio, Sortu. larun bata, Hortzaizen. Ibakaitza. Nonbaitera heldu, Aratu. beti, sarri, Hondarribian. Kalaro. Ergela, leloa. Simplea. Okina, Aibarren. Labaria. Aupa Irati. Hau da, hau! Erakustaldia, Irati. Proba osoan zehar, Zureak, bestenak, denak bilduta, 100 puntu kaso honetan ere. Erabaki dute tribuaren berbek betiko moduan. 70 puntu ditugu. Gasteizko markagailuan, Plentzian 140, Elgoibarren 40 puntu. Onintza eta zorione, eta esango dugu zoritxarreku gaur. Justito ibiligera bai. Bai, justito, gustora bai? Gustora bai. Bueno, hor bagenituen proiektu batzuk, Onintzak esan du diru pixka bat aurreztu, zorionek Andaluziara joan nahi zuen. Hemen gara biako nahiz. Bueno, edo Andaluziara joateko beste moduren bat edo? Hola, nitxia. Akaso bidali beharko dugu KSL zen kuadrilla? KSL-tik beste bikote bat, Beste, bai. zuentzako dirua biltzera. Bai, zose bai. Izendatu nahi duzu bat emat kuadrillatik etor dadin? Ez, momentuz Ez ez. diatorriko. Ez zineten horrela animatuenak. Bai, saiam nintzen, baina. Estima. Neskak, eskerrik asko tortziarren. Zuei. Ederra guretzat. Bikote, mila esker! Aurrera gina horretik ilaski, zazpikitxo bat, Jon Azkargortak bidaldi digu eta benetan mundiala da, desfibriladore baten, esateko ere ez da errazena, desfibriladore baten erabilera oharretan egindako itzulpena. Honela dio euskaraz erabilera oharrak, entzun. Normalean arnasten ez duen pertsona arduragabearentzat. Norekin erabili desfibriladorea arduragabeekin. Esan nahiko zuen
konortea galdu duen persona horrekin. Nahiko lan badu, konortea galduta gainera esateko arduragabe hutsa zara. Nola galdu konortea, ez da? Eta bestalde, normalean arnasten ez duena baino, normal arnastu ezinik dabilen personarentzat. Bueno, alakoren bat topatu ezkero, zuek erabili ondo desfibriladorea, eta gero itzulpenaren oharra ere bidali. Eskerrik asko gurekin parte jatzeatik. Eskerrik asko, Jon. Zerotik hasiko gara? Ba, hortxe, gure markagailuak prest puntuak biltzen hasteko, bigarren fase honetan. Neskak, ondo? Bai. Ondo. Eta bigarren fase honetan, platoak girotzeko ardura, aurrenekoan bezalaxe, Iruñeko Iturrama Institutoak, egon daizuela, txalo, txalo! Harrapatu ditugu, ez uste horrela. Gutaz ari da? Ez, arduragabean egon die. Bai, eza, Bai. buruari bueltaka. Definizioan eskak, Arazi irati, Jok prest, Arazi, zurekin hasita. Denbora, giza itxurako makina. Robota. Zondo, nobelek asmatutako lehergaia. Dinamita. Horagarri, janariak prestatzeko artea. Gastronomia. Bai, liburutegian eskertzen duzuna. Isiltasuna. Zondo, edertasuna zer gai duen filosofiaren adarra. Estetika. Zondo, estetika. Beroa askatuz erretzen den substantzia gasolioa adibidez. Erregaia. Ondo irati erregaia, modu orekatuan kontsumitu behar duguna. Janaria. Janaria, bai. Berriaren atarian mendiko informazioa dakarren kanala. Probatu. Ibilkari. Ibilkari, bai. Lepo inguruko kozkorra. Nola esan zaio? Intxaurra. Ez, beste modu batera esan. Lepo inguruko kozkorra. Antxurra. Ez, lehortu egiten da. Zintzurra da hori. Simone abizena zeraman abeslari eta pianistan dia. Nina Simone. Nina Simone. Ei, ondo, neskak, sortzirekin hasidan bienti hemen, 80 puntu. Zondo. Eta, ez sexia da. Bai? Bai, intxorra hemen. Intxorra. Bai. Ondo, aterata. Bai, Aitorrak eta Paulek segulako dute. Bai ez da? Erakutsiko diogu, intxaur hori puntuz beteko dugu definiziotan. Bai. Pero bai. Aitor, zurekin hasi da bai? Bai. Ea ba, denbora. Aktore baten jatorrizko ahotsa ordezkatzen duen persona. Bikoitia... Bikoizlea. Hori bai. Nacho de Felipek suerte honean jaiki eta kafesnean topatu zuena. Topatu dut nire kafesnean. Ez dakit zer daukan. Hanka. Ez? Zer topatu zuen, Paul? Tanke bat, tankea. Posta barruti bati dagokion zenbaki segida. Kodea. Posta kodea, bai. Bereziki irinez eta urez egiten den masa gordina. Orea. Orea, osondo. Kantari eta orkestra zantzesten den musika lana. Opera. Nola? Opera. Opera, bai. Kupidok maitasunak harrapaza izan botako dizu. Gezia. Ondo, muguruza anaien bigarren musika taldearen urtaroa. Negua. Negua. Iluntzean nabigatzaileen lagungarri pizten den dorrea. Itxasargia. Txasargia. Iparra seinalatzen duen burdin atal, imandun birakorra. Iparrorratza. Osondo eta demora. Bai. Asa, ondo. Gogoz geratu nahi, neue bai. Eixeago, ez da? Jekin naiz. Kriston, furra kriston Tanke kantia, bat? Bai. Kafesnean? Tanke bat topatu dut, nire kafesnean, eta gizert daukagun, bakea la... gerra. Zendo, Zoragarri. ingu programa, ingu musikal bat. Minuzo ibiltaria. Zortzi, 80 puntu. Ondo. Izan laik, eh? Bai, Pafi ibiltaria bezala xe, miluzo ibiltaria. Ondo, eroglifiko ibiltariak honek be bai. Arrapatu behar, baina asmatuta ze plazer ematen duen, Gagazirati? Ba, ator lehenengoa, denpara. Goizeko bilera. Bulegoan. Bai? Azuka, horiaz. Bai? Bulegoan. Bai? Bulegoan da. Bulegoan da! Oso ondo. Mamua, askotan agertzen zaigu eroglifikotan egiten du. Bulegoa. Ikusten genuen, bulegoan da, Durangoko azoka da. Ederto? Agarri. Hona etorri aurretik zuen bilerarik edo egin duzue, gaurko estrategia antolatzeko. Autobusean, bai. Autobusean. Hori da zuen bulegoa, nola bai. Bai. Ederto, bigarren eroglifikoa denpora. Non eman zenion musu? Kuar. Ar, baderantzunan esatik, kube bai. Bai? Arkuan. Irati, gitxi gora bera bai. Arku. Baderantzunan esatik, non dau, ar. Arku gainean. Ez, alderantziz? Arkupean. Arkupean, bai. Arraren ikurra, kenduta ar, eta kupean zegoen arrori. Ondo?
Zer romantikoa ez dena hori. Arkupean emandako musuak eta... Beti dago, ez da? Biografia guztietan dago, arkupean emandako musu bat. Kontatu nahi guzu zerbait edo? Zare ados. Bai, biografia danatan dau. Oski. Salbuespen barik. Arteko musu eze hori. Hasi pentsaten zuek, venga, 3. hieroglifikoa denpora. Asko bizitatzen dut. Bas... Bai? Uri. Bai? Basauri. Basauri, bikain. Ondo! Irati ikusi egin dugu entrenaji, bai, zerebroko, baso kenduta bas, eta 3 hori alderantziz? Uri. Piluan? Oso Uri, basauri. Basauri asko bizitatzen duenik... Egongo da, baten bat. Oso bakoitza ditu bere guztak. 80 puntu! Oso Geuzerak. ondo. Kriston martxi hau. Bai, egia. Kriston martxi hau Izan basauri. izan nuen da, gero poteotxu eta... Eta San Faustuk eta Kriston martxi hau basaurin. Txalo bero bat basauriri ere. Bai. Batzutan zabiltzu. Esaten. Esan egin behar. Aitor Paul. Hieroglifikoa eta toz. Asmatzeko prest, ezta? Bai. Posizio hau da. Bai. Hori. Asmatzeko, venga. Biak pizkat, Bat horrenengoa, denpora. Artista bikaina zen, Mikel Bai? Laboa. bikain. Kizia Monarriz jaunak, euste ez egiten digu, hieroglifikoetan. Mikel, esaten dio, la nota boa. Laboa, Mikel Laboa. Lagunak ziren, gainera, Kik eta Mikel. Las atención. Mikel, espaldiko, eta zer moduzta. Deskuidatzen mazera, Michael nabe bai. Bai, ez da? Ba, honek agenda oso beteta dauka. 2. hieroglifikoa dator, denpora. Maniobra zaila egin du. Bai? Bipi. Pi bat erantzuna ez dati. Soka. Nola daude? Pisu. Pi? Pi. Nola daude? Maniobra zaila egin du pi? Pipian. Parkinean. Nola daude? Lotuta, pilotua. Hori bai. No sé. Lotuta, Sí. zeuden, maniobra zaila egin du pilotuak. Betikoa pistak ere garrantzia Bai, baitu. bai. Maniobra egin du, pipi batek maniobra gutxi. Eta, normalean. Ia 3. hieroglifikoak zer dioen, guazen denpora. Konpondu dute, Spa. Bai? Espaloia. oso ondo. Wow! Espa bat! Ikusten genuen argazkian, Antxon Telleriak bere etxean daukana da, hain zuzen be. hain zuzen. Espa eta loia, ikusten Bai, zen bai. bazie loia behien, espa loia, konpondu dute. Ez da ikusten espan aparkatuta daukat Kike jatea ere. Dena gaude batera. Luxua, besterik ez. 60 puntu osatu bikote. Ez da, bera, esango izut. Kontrakoa zinelako. Bai, hori da, nire editoriala, bai. Espak eta, gustoko dituzue? Gustoko bai, baina... Bai, Jun... Sensazio, argazkian eta bai, baina gero joan bertara eta... Takipa... Bueno, ondo. Esaldi bihurriak. Zentratu gaitezen, ados. Berotasun saltxa hori. Venga. Zema jende pasade barrutik. Zentra gaitezen. Lehenbiziko esaldi antolatzera, denbora. Segurtasun. Ez. Horrelako. Ez. Batzuetan. Ez. Autoei. Autoei. Batzuetan. Segurtasun. Ez. Autoei batzuetan. Horrelako. Segurtasun. Horrelako. Arrazoiengatik. Ez. Horrelako. Horrelako bat pizten zaie. Pizten zaie. Segurtasun arrazoiengatik. Oso ondo! Oso ondo. Neran. Hain. Zerto? Moraezean ibili gara nola bai, baina... Denbora bukatu horretik Itxi osatu gara. dugu. Bokalak orain. Animo neskak, bai. Oazen, denbora. Gezur. Ez dake. Ga... Ez daka. Gizar. Ez daki. Go... Go, eta beste bokal bat. Goza. Goiz. Goizero. Zero. Egoteko. Goizero, jeta gero bokala. Gitar... Ez daki. Go... Ez dako. Gutako. Gutako. Askoren. Askoren. Kexak. Kexak. Entzuten dituzten. Dituen tresna da. Bai! Wow! Vale. Zen bat ere erraza hau, Goizero. Goizero. Jeiki orduko. Oso ondo. Pista bat ere izan daiteketa. Zer gustatatzu baitzau, jeiki edo lotaratu? Beti lotaratzea. Vale. Eta gero berandu jeiki. Vale. Oso esna, Garazita irati. Bai? Beste esaldi bat, demora. Ondamendi. Ondamendi. Baten aurrean. Egoera. Ez? Larrialdi egoera adierazten du. Adierazten du. Vale. Aurreko osatuta zertzen, ba. Paseo. Erraz. Paseo bat. Osatuko dugu. Mizpeiziekin, oso Paseo ondo. osatuko dugu. Lautik lau. Bai. Ea ba, demora. Batzuek. Badaezpada, horrelako bat. Baino gehiago jartzen dituzte. Jartzen. Dute. Esnatzeko. Jo, zer da? Lau.
Lasai. Nik ia belarria gorrituta, honekin. 420 puntu eta... Autoei batzuetan horrelako bat pizten zaie segurtasun arrazoiengatik, goizero gutako askoren kexak entzuten dituen tresna da, hondamendi baten aurrean larrialdi egoera adierazten du, batzuek badaezpada horrelako bat baino gehiago jartzen dute esnatzeko. Zer da? Alarma. Alarma. Komodina jokoan ikusten zagun. Oso ondo! Bikain ezak! Alarma bakarra erabiltzen zuia edo milioi bat? Gehiago. Milioi bat. Da gaur dut badaki lehenengu dala, beste milioi bat hauzela, dorduen. Bakizuek, gerrako alarma imitatzen, tipiko hori... Zupai? Zupai? Hori egin nuen miluzeko kastinean eta hartu ninduten. Zer dakizu egiten? Barrura, oso ondo. Aitor, Paul, zer dakizu egiten? Nik ez. Pauli, guai. Da, gerra, bueno, erdipurdiko gerra bat. Da, tregua eskari bat. Bai, esnatu, baina ez gehiagi ere. Orain, ondo esna behartzen duzegu, Saldi Jurriak, Aitor Paul, Bator Lemizikoa, denbora. Uribarri Ganboako urtegiaren iparmendebaldean. Dagoen herria da. Vale. Oso ondo, Oso bizkor. Karo, ya tentsioak soltata. Karo, ya ariketak egin da. Gerrarako prest daude, ya. Bokalak orain, denbora. Zelanda berrian aurkitu daiteke. Daiteke? Eskutuko kontzeptu hau. Oso ondo! Ondo, Paul? Bai. Bi erregistro ditu, esaldi bihurrietara begira batetik, eta gero, ondo, Paul? Bai. Baina berriz ere gerrara? Bai. Guazen, denbora. Txirrindulari, aurkezle eta txirrindulari. Ez, aurkezle. Aurkezle batek. Ezagun batek eta txirrindulari batek. Partekatzen duten abizena. Jo, abizena? Da, sono, hori bai. Da, hitz guztiak erabili behar baitira. Irutik iru. Bikain? Horrein nik ez dakit, Edo, bai. Bueno, ez badezok asmatu azken esalia, bai? Denbora. Baserri. Sartu bokal bat? Ez da, Inguruko gune handi. Gune. Hauetan. Honetan. Ardiak. Gustora aritzen dira. Gustura aritzen dira, hori bai! Guau! Zerak ustaldi bitaldiek. Bestela, 20 puntu, mutilek. Eta Uribarri Ganboak urtegiaren ipar-mendebaldean dagoen herria da, Zelanda berrian aurkitu daiteke eskutuko kontzeptu hau, aurkezle ezagun batek eta txirrindulari batek partekatzen duten abizena da, baserri inguruko gune honetan ardiak gustura aritzen dira. Zer da? Landa, ikus dezagun. Oso ondo! Komo deina? Mikel Landa, Claudio Landa. Bai, Mikel Landa, Claudio Landa, vale. Ikusteko moduko sokatira izango da. Galazik eta Iratik, 280 puntuta komodina. Aitorrek eta Paulek, 260 eta komodina. Puntu asko jokoan, alkarri lapurreta egiteko behondo, dirutxue eskuratu alda dezakete, gure lehiakideek. Ia esartatzen dan, guazen sokatirara. Mutilek, zeuek hasi erantzuten. Atzetik momentuz, baina iaia berdintut hau. Aitor Paul, denpera. Zein urtetan kaleratu zen Instagram aplikazioa? 2014. 2010. Zein kolore lortuko duzue gorria eta urdina nahaztuz? Berdea. Morea. Zein izan zen euskaraz publikatu zuen lehen emakumea? Paso. Bizenta Mogel. Zenbat animalia ditu horoskopo txinatarrak? 14. 12. Nola izena zuen Zumarraga eta Zumaia elkartzen zituen trenak? Komodina. Urola. Komodina erabili dugu ordurako 76 puntu galduta, Eta eko parekatuta abiatu sokatira, aurre hartuta nabarmen, Garazi eta Irati, hautsi puntuei, animo. Neskak, denpora, zein mendilerrotan dago Ganboa mendia? Gaiztizko mendiak. Aralarren, zer dator baga, biga, igaren atzetik? Larraboga sega. Laga. Aitor Paul, denpora. Nork irabazi berri du The American Express golf torneoa? Jon Ramek. Bai. Garazi Irati, denpora. Esareren arabera zertan ikasten da eroriz? Paso. Oinez, zein alderditako presidentea da Joe Biden?
Demokratak. Oso ondo. Eroriz ikasten da oinez eta sokatiran ere, bai? Aldela erori gabe, hori bai, Aitor Paul, animo. Mutilek, denpora. Zenbat izar ditu Txileko banderak? Bat. Bai. Garazirati, denpora. Nork hartu dio lekukoa Zuaitz Gurrutxagari herritxiki infernondi saioan? Miren Nogales. Oso ondo. Mutilek, denpora. Zein taldek abesten zuen bakarrik loez lagunekin bai? Egan. Bai. Neskak, denpora. 30 gora. Zenbat garren argia sariak banatu dira 2023an? 32. 34garrenak. Zein estilotako eraikina da Notre Dame? Gotikoa. Oso ondo. Wow! 30 segundo. Eta berriz ere parekatu dira nolabain markagailuak. Aitor Paul, bizkorreta zuzen. Mutilek, denpora. Zein koloretakoa zen Vincent van Gogh Arlesen bizi izan zen etxea? Urdina. Etxe horia. Nola du izena urrutira gaizki ikustea eragiten duen gaitzak? Miopia. Oso ondo. Neskak. Guazen, denpora. Zein euskal kantariri buruzko antologia da kantatzen du kantuz? Paso. Imanol Larzabal. Zein koloretakoa da Teoren hilea Katalunian? Komodina. Laranja da. Hile gorria da. Baina komodinak alderik sekulaztu egiten. Ez hemen, ez Katalunian ere. Nora bilia. Aitor Paul, biziriz dagoete oraindik, Bai. Animo. Guazen, denpora. Europako zein hiriburutan dago atomiuma? Bruselas. Oso ondo. Neskak, denpora. Zer dira beraien artean Ross eta Monica Friends telesailean? Bikotea. Nebarrebak, nola zuen izena Nirvana taldeko abeslariak? Kurt Cobain. Karkobein, bikain. Aitor eta Paul. Guazen, denpora. Zein zenbaki darama Oiarzabal Realeko jokalariak? 10. Bikain? Garazidati, denpora. Amerikako estatu batuak eta zein beste herrialde banatzen ditu Berin itsasarteak? Paso. Errusia, ipuin klasikoan nork jan zuen ahatetxo itxusia? Inorkez. Wow! Eta jan, puntuak jan dituzte Aitorrek eta Paulek denbora bukatu denerako Garazirati 257, Aitor Paul txapeldun 293 punturekin. Upa, zokaratu nahi bilita, neskak gaur finalik ez. Bai, zer, akustaldi programa zuen No. zier. Segun zain urrenguen. Oikote! Gero arte. Hau da, hau! Bueno, gaurko saioa eskualoi partida dalitz, espikerrak esango luke. Ez dira beretziki finazi, Aitor eta Paul, baina sokatiran gol! Eta ze gol mordoa, gainera, sailkatu bai gara estrenako finalera, pozik? Bai, Bai. oso. Horrek esan nahi duia, lonjarako diru pixka bat badaukagula. 283 puntu, beraz, 283 euro. Baina argi, zakua etengabe gora doa. Erne, gaur, jokoan ditugu, 22.402 euro. 22.402 euro. Lonjarako eta Aitorrek esan du, bueno, hau guretzat, ja, zakua irabazita, ja, hori banatuko dugu. Bai, zakua irabazita banatuko dugu. Bueno, abidanok, fededunak, fedegabeak, hemen denetarik dagoelako. Bueno, erlijioekin egingo dugu jolas. Egia esan, gaia apasionantie da. Zein zarpei jarri duten hauek? Historikoki, sozialki, nola sortu ziren, zerabaki horrek izan diren gizakien destinuen, bebai? Lasaiago, orain? Munduko hiru erlijio nagusienekin egingo dugu jolas eta herrialdeekin. Sorte, on, gaurko eremuak. Budismoa, kristautasuna eta islama. Munduko erlijio zabalduenetakoak dira hauek. Eta ondoren azalduko dien herrialdeetan, erlijio nagusi edo jarraituena budismoa, kristautasuna edo islama den. Asmatu beharko duzue. Vale. 1 segundoko denpora ariketa egiteko, aldaketa guztiak egiteko aukera, denpora agortu bitartean, eta hasi egingo gara, denpora. Lehenengo herrialdea Armenia. Kristautasuna, ez? Bai, ze Islama bada ekialderago, ez? Eta islama, bai. Kristautasuna. Albania. Kristautasuna, ez da? Zango nukenek, bai ez? Brasil. Kristautasuna ere. Kenia. Kenia. Igual kristautasuna ere, Afrika... Kenia no egon zen. Ingelesak. Ba, igual kristautasuna ere. Bai. Bai jarriko dugu.
Mongolia. Budismoa, ez? Bai, ez? Bai. Bai. Bandera eta... Maldibak. Islama. Islama? Islama, bai. Badaukate banderan. Bai, Ilargi. Senegal. Badaukate izar bat, Senegalen islama. eta frantses... Islamare? Islama, bai. Bai, islama. Denpora daukagu, 36 segundo. Galdetzen gabiltz, erlijio nagusi edo jarraituna Bai, zein den Kenia da, herrialde hauetan. Baina agian, Kenia agian Afrikan dago baina trampa. Ja. Nik utziko nuke hor. Ni bai. Nik azterketetan, unibertsitatean beti jaurti eta gero aldaketak. Azkar egin dugu, Bai, ariketa. 15 segundo, 22.402 euro, eta momentuz honela geratuko gara. Bai. Horrela utziko. Bai. Herrialdeak kokatu ditugu, azken segundoak agortuko ditugu, etxean ere zeuen kalkuloak egin, denpora. Basiko gara. Bai. Herrialdez herrialde, bidaia egiten, ez demuz, aurpegi ona, Bueno, Dudaren bat, baina ikusi beharko. Igual gero... desastre bat, baina bueno, ez dut uste. Armenia, lehen agertu den herrialdea. Kristautasuna. Zuzena da? Ondo, Armenia Asia hego-mendebaldean, kristautasuna oso errotua duen herrialdea da. Maldibak. Zergaitik islama? Nik uste banderan badaukatela ilargia. Islama, nagusi, jarraituena, Maldibetan? Ondo, Maldibak munduko herrialde txikienetako bat, sinesmenez musulmana bat. Senegal, islama? Zoragarri, Senegalen biztanlegoaren 95% inguru da musulmana, nagusitasun erabatekoa. Herrialde handia, Mongolia, budismoarekin lotu dugu. Argi, Aitor, Paul? Bai, nik uste dut banderan badaukatela templo bat ere modukoa alde batean, orduan. Zuzena da, Mongolia budismoarekin lotzea. Oso ondo. Ikain, budismo tibetarra da bertan, Mongolian erlijiorik jarraituena. Trukakia. Nik ez nuke erabiliko, baina bueno. Horrela utziko Zerbait Keniarekin badaukazu... Nik horrela utziko nuke. Horrela? Bai. Bai, horrela utziko dugu. Ez dugu trukakirik erabiliko. 22.402 euro ditugu. Urduritasunak, Orain bai. ikien artien, zuek noski, hemen jokoan zeuek ari zaretelako, geube bai, bestalde honetan, Brasilen kristautasuna daela nagusi, erantzun duzue, argi, daukazue? Bai. Zantzu dut baiet. Zuzena da? Oso herrialde anitza, sinesmenei dagokienez Brasil, baina biztanlegoaren 60%tik gora, kristauak dira bertan. Bi herrialde ditugu, sekulako ariketa egin duzue? Azkar, ibili, aratona, neure buruarekin nagoelako neure bai, jokoa egiten eta bestemat asmatuko nituzken. Kenia, zalantzak, pentsatzen gabiltz. Zergaitik, jarri duzue kristaua dela? Egia esan, ezakit intuizio izan da, baina Afrikan ere kristautasuna badago pizkat zabaldu, orduan, ezakit, pentsatu ditu agian ere galdera trampa dala edo, ezakit. Biztanleen 80%tik gora dira, edo budismoaren, edo kristautasunaren, edo islamaren jarraitzaileak bertan. Kristautasuna zuzena da? Ondo, izan protestante zein katoliko, Kenian, kristautasuna nagusi. Albania, kokatzen dugu. Bai. Eske Grezia dauka alboan da Grezia. Egon zen hor inguruan gerra handi bat, bebai, Bosniako gerra, erlijio ezberdinak,
talka egiten. Albaniagatik galdetu dugu, kristaua den, budismoarekin lotura izan dezakeen, edo islamarekin. 22.402 euro. Aitor Paul bikain joan da orain arte, finala. Ez dakigu eskuratuko dugun zakua. Ametxe egiten, burtsu bet? Bueno, ez dut ametxe egin nahi oraindik. Albania. 22.402 euro. Albania, lotura zuzena da kristautasuna? Islamarekin lotu behar genuen Albania, Kosovo eta Bosnia-Herzegovinarekin batera, Albania da musulmanen euneko handiena duena Europan. Lastima, zakua ere, Kristoren abaitzen nola baita, Aitor Paul, gaur ez dugu banatu. Baina 293 euro zuena dira, Federik ez galdu, Eta 6 minuten oso